Bueno, arratsaldeon, ongi etorriak, hasiera emateragoaz udalekoiko osoko bilkura honi, eta lehendabiziko gai zerrendan agertzen den bezala, 2017ko martxoaren 28ko eta 2017ko apirilaren 7ko aktak onartzea bidezkoa bada. Bi akta horiek aurrez bidali zaizkizue, ez dakit akta horien inguruan zerbait badaukagun esatekorik. Bale, orduan, aktak ontzat eman, eta aurrera joko dugu, eta gaurko batzordean, gaurko udal batzan barkatu, tratatuko ditugun hiru gaiak, maiatzaren 22an izandako antolakuntza batzarrean jorratuak izan dira aurretikan. Gaurko bigarren gaia, Euskal Autonomia Erkidegoko 2018 urteko jaiegunen egutegi ofiziala, eta horren barruan, lurraldeari dagokio egun bat hautatzea jai bezala 2018 urtera begira, Aldundiak aukeratu du uztaileko 31, eta Urnietako udalari dagokio hartzea beste egun bat, beste erabakia eta da Urnietako jai eguna. Eta planteamendua izango da, edo hori izan zametza proposamena, jai egun hori izatea irailaren 29a. 2018 urtean, egun hori larun bata da, baina larun bat hori izango litzateke jai egun bezala nolabait ere izendatuko genukena herrirako. Herriko bai dendariek eta guztiek nolabait ere jai egiteko eguna edo hori izango litzateke. Hori da proposamena, ez dakit proposamen honen aurrean zerbait dagoen edo ez. Esateko, bozkatu egin behar dugu, Beraz, Euskal Autonomia Erkidegoko 2018 urteko jaiegunen egutegian Urnietarra jaiegun bezala izango duten eguna irailaren 29a planteatzearen aldeko bozkak. Bale. Hirugarren gaia izango litzateke memoria eta bizikidetza batzordea bereziaren sorkuntza. Gai hau ere egun horretan maiatzaren 22an landutako gai izan zen, eta bertan proposamen gisa aurkeztu zen, jadanikan Urnietako udalak dituen pare bat batzorde bereziei beste batzorde berezi bat gehitzea, gogoratu kontuen batzorde berezia eta Langardako batzorde berezia dauzkagula da, hoiei beste bat gehitzea eta izango litzateke memoria eta elkarbizitzako batzorde informatibo berezia. Osari dagokionez proposamenak aipatzen zuen izango zala lehendakaritza batzorde horretan Mikel Pagol alkateak, hau da, neuk izango nuke, eta era berean mai edo batzorde horretako kideak izango gineteke alderdi bakoitzak izendatzen dituen bi pertsona, hori izango zen nolabait ere gure proposamena. Era berean batzorde horretan edo maiatzaren 22an izandako antolakuntza batzarrean baita ere hitz egiten zen izan litezken zein izan nahi diren elkarbizitza eta memoriaren batzorde horretan landu beharreko gaiak, funtzioak, hain zuzen elkarbizitza eta memoria historikoaren horrekin, memoria historikoarekin lotuta egon daitezkeen ekimen proposamenak lantzea, aztertzea, bere gauza honak, eta bar. Orduan, horren inguruko informazioa bere garaian eman zen, planteamendu gisa esan bezala alderdi bakoitzak bi ordezkari aukeratzeko aukera izango luke, egoki izan litzeke batzordea osatzen denean, alik eta azkarren niri jakinaraztea zekidek osatuko luketen, zekide etorriko lirateke nolabait ere batzorde hori osatzera, eta hortikan aurrera, gure asmo izango litzateke, nolabait batzorde horretan aholkularitza teknikoarekin ere landuko genuke, aholkularitza tekniko hori baketiken laguntzarekin batera izango litzateke, beraz bereik ere etorriko lirateke batzordetara, eta gure asmo izango litzateke, behin batzorde hau osatzea onartu eta gero, alik eta azkarren nolabait ere batzordeko dinamika hauekin hastea. Eta behin sarrera edo azalpen hau eman horretikan edo eta gaine bozkatu horretikan, imaginatzea eta alderdi bakoitzak ere gai honen inguruan ere hitz egiteko edo
proposatzeko edo planteatzeko bere gauzak izango dituela, eta orduan hitza emango dizuet, eta lehenik eta behin, Consuelo, zerbait esaniko bazenute, bai? Sí, bueno, buenas tardes. Sí, queríamos argumentar nuestra posición en cuanto a este tema. En la comisión dijimos que nos íbamos a abstener porque era un tema que creemos que se enlazaba con el anterior plan de paz y convivencia y queríamos tratarlo con el grupo y en base a las decisiones que tomáramos con nuestro grupo, pues así votaríamos en este pleno. Bien. Ante la cuestión de, o sea, plantear esta comisión, que creemos que tiene mucho que ver con el anterior plan de paz y convivencia, nosotros no vamos a votar en contra de la creación de una comisión. No va a ser el Partido Socialista el que ponga palos en las ruedas, desde luego, ante un tema tan interesante como es este, tan sensible, diría, más que tan sensible. Ahora bien, quiero hacer un poco de historia, porque como todos sabemos, nosotros nos salimos del anterior plan de convivencia, un plan de convivencia al que, íbamos ilusionados, con mucha esperanza. Lo creamos los tres grupos por unanimidad y, bueno, aunque en un principio fue cosa del PNV, nosotros entramos en este plan de convivencia. Bildu no lo tenía muy claro, tuvimos que, si recordáis, hablar con vosotros para que entre los tres lleváramos a cabo este plan de paz y convivencia. Poco a poco fuimos viendo que no se desarrollaba en cuanto a las pautas que habíamos tomado al principio. Lo hablamos con vosotros varias veces, que aquello no se estaba desarrollando tal y como se iba acordando en las juntas de portavoces, que era donde se trataban estos temas. Os lo planteamos y hicisteis caso omiso de todas las cuestiones que os planteamos en ese momento. Nos salimos del plan de convivencia y tuvimos una conversación, Maribel y yo, en cuanto a aquel tema. Y hasta ahí hemos llegado. No volvimos a tener ni a mantener ningún tipo de diálogo con vosotros. No nos habéis planteado ningún tipo de diálogo más. Y ahora nos venís con esta comisión que creemos que es una segunda parte del plan de paz y convivencia. Entonces, como he dicho, vamos a votar que sí a la creación de la comisión, pero nosotros, si no se dan algunos cambios, desde luego no vamos a participar en esta comisión. No vamos a participar porque creemos que para participar en esta comisión se tienen que dar algunos cambios. Aquí en uno de los planteamientos habla de diálogo, un diálogo que desde luego el equipo de gobierno no ha tenido con el Partido Socialista. Ya digo, quitando la única reunión que yo mantuve con Maribel, que no llegamos a ningún acuerdo, le seguí planteando nuestras dudas, no hemos vuelto a tener ninguna otra reunión. El otro día, en la comisión que tuvimos, Mikel Izaguirre, de Bildu, me decía que le parecía triste que nosotros no estaríamos en esta comisión. Creo que así lo dijo. Y triste, desde luego, lo que nos parece a nosotros es que os hayáis dedicado, el alcalde de este municipio, Mikel Pagola, y Maribel Vaquero, directora de Derechos Humanos, a hablar con órganos superiores de nuestro partido. Habéis mantenido reuniones con órganos superiores de nuestro partido para que nos convencieran de que teníamos que seguir estando en el plan de convivencia y que no hayáis hablado con nosotros para nada, nos parece no triste, nos parece grave.
esta cuestión. Nos parece grave, porque nosotros nunca nos hemos negado a hablar ni de esto ni de cualquier otra cuestión. Y sobre esto menos, porque nos parece un tema muy sensible. Y no nos parece correcto. Entonces, mientras no se den desde luego, otras circunstancias, nosotros no vamos a participar en esta comisión. No sé si lo entendéis o si no lo entendéis, no es ninguna pataleta, o como en su día, la primera vez que hablamos, no sé, una de las cuestiones que contestó Maribel, que era porque había unas elecciones, que si estábamos haciendo campaña, sí, no, fue así, Maribel, había unas elecciones generales y que si era una pataleta nuestra y que si estaríamos en campaña. No habéis entendido nada y creemos que en cuanto a esto hay que dialogar más. Desde que dejamos de participar en el plan de paz y convivencia hasta esta comisión, pensamos que se tenían que dar unos pasos que no se han dado, y hasta que no se den esos pasos, desde luego nosotros no vamos a participar. Y es todo cuanto quería decir en este momento. Vamos a eskerrik asko Consuelo. Mikel, bai? Bueno, lehengo komisio geunean ere, gure interbentzio genuen, akaso ez hitzik eokienekin, gero ikusi izan bezala, baina guk orduan esan genuna berrastxe egiten dugu komisioarekiko. Hau da, iruditzen zait, gai honetan egiten diren aurrera pausoak, txikiak, handiak, oardi parekoak, guztia beharrezko dirala, eta gainez guztiak ezinbestean aurre eman beharrekoak, gutxienez herri mailan edo gure inguruan nolabaiteko, ez da esango konponbidera, baina bai elkar bizitza batera iristi ahal izateko. Eta hori danok guztiok egin beharreko pausoa dira. Nik ez da esango nola egin behar diran, porque hortan bakoitzak bere iritzia du, eta niko zaila gainez, ikusten da bezala, bakosta egiten zaiulako, bakoitzak geren posturetatik da dauzkagun ikuspuntuetatik besteren tokien jartzea, itxura denez bakosta egiten zaiu, eta hori nirrekonozten dut, hori horrela dela, eta horre bere zaitasuna dituela horre egiteko. Baina nik uste dut udaletxean horrelako batzorde bat martxan jartzea, gero nik uste dut Consuelo esan dituen beste baldintza guztia bete beharko dira. Elkarrizketa, elkarrizketak, konpartitzeak, dana, egin beharko da. Ezin bestean. Zetik azkenean, bizikidetza hori delako. Ez du esan nahi ados gaudenik. Esan nahi du, konpartitze egiten dutela gure bizitzeko moduak. Hori da guztia. Beraz, ez denek gehiago luzatuko, gure aldetikan ongi etorria, leheno ere, geren zaitasunak inda gainontzeko ongi etorri emanen lehenguai, eta nik uste dut esperientzi hura guretzako gutxienez binipin baliagarri izan duzala. Guretzako baliagarri izan duzala, eta beste hainbat, nik uste dut Euskal Herri mailan hainbat herritan ematen nahi den prozesua dela, eta hornietak ere prozesu hortan egon behar duela. Bakoitzak bere karakteristikakin da gure partikularidadeekin. Eta horrek gizabanakoak diferente egiten gaitu, taldeak diferente egiten gaitu, herriak ere diferente egiten gaitu. Baina gure hain beharko dugu. Gutxienez bizikidetza iritsi nahi balin bada. Beraz, aurrea honekin eta gure aldeko boto izango da. Eskerrik asko Mikel, eta EAJaren izenean Maribel Bakero hartuko du hitza. Atxaldeon guzti eta barkatu gaurre. Piskat berandu sartu nahi hemen, plenua hasita zegoenean. Nik ez dut debatetan sartu nahi alderdi sozialistarekin, ze, uste badirela gauza batzuk gure artean hitz egin beharko genituenak, eta seguraski ez igual plenoko akta batean jasota izateko. Ze uste badirela gaizki ulertu desente asuntonekin, ez? Ze bakoitzak motxilak baditu, hori garbi daukat, baditu bere motxilak, iraganean gertatutako gauzengatik, baina gauza bat garbi daukat gai hauetan, ordezkaritza dugun guztiok egin behar dugula gure pertsonatik
apostu zendo bat horrelako planteamendu, eta hau da, elkarrizketa balio bezala, eta giza duintasuna balio bezala aurrera egiteko. Bai, bizikidetza pakegintzarako hitz egiten ari geranean, eta baita ere, helburua da ere batzordenetan memoria historikoaren inguruan, egiten dugun hausnarketa edo memoria inklusiboera eta partekatua izan dadila. Beraz, herri honetan, bakegintzari buruz hitz egiten dugunean, egondan violentzia, motivazio politikoko violentzia bat izan da, hori denok, hemen gauden denok partekatzen dugu eta adostuta daukagu. Gero bakoitzak erabiltzen dituen hitzak eta defendatzen duena, baina motivazio politikoko indarkeri bat izan da. Eta horregatik diot eta beti defendatu dut, lehenik eta behin, elkarrizketa horretan alderdi politikoak edo politikatik aritu behar ginela. Ze errex eskatu dezaiokegu herritarrei foroetan parte hartzeko edo beraiek zerbait eitea, eta aldiz eta gehiago eskatzea biktima izan direnei, gu ez baldin badegu horrelako lidergo bat markatzen, eta horrelako egoeratan gure konfort egoeratik ateratzen eta pauso bat aurrera ematen. Segurazki ez genduke asmatuko gauza askotan, nik ez dut esaten guztietan asmatu degunik. Intentzioa ez da kontraitea. Intentzioa ez da errespeto ustea eta elkarrizketa ustea, ez da inundik inora izan gure helburua. Eta gure helburua eta gure egitekoa. Egia da, lan honekin hasi ginean, aurreko legealdi hasieran, orduan hasi ginean, gainez, eta ere suete definitibo horretik hortan genbiltzan, gainez. Egia da, alderdi politikoek, udale honetan, konfidantza boto bat eskaini zigutela bai guri eta baketik. Eta egia da, H. Bilduri hasiera batean abstentzioarekin baliatu zuen batzorde zala, orain guan zuek egiten dezuten bezala ez, abstentzio bat egin, baina igual batzorda behintzat eretzea, baina bideo horretan topatu ginen, eta eroso sentitu ginen batzordetan funtzionatzen genuen bezala, edo behintzat gu horrela sentitzen genuen. Gero egia esan, plangintza denen artean adosten genuela bozeramaileen batzordea, urtetan horrela egin dugu, plangintza, partekatzen zan denon artean, eta hor alderdi politiko guztiek egoten ginera, eta hor bada ekintza batekin, edo programako ekintza bat edo beste, bere azkenean gertatu zan horrekin, igual denok ez ginen hain gustora sentitzen. Batek igual sentitzen dulako, alde bateko indarkeria gehiago ikusi dalako, baita ere izan da hizkuntza problema bat, hizkuntz berdintasuna edo problema bat ere bihurtu da zenbaitetan, eta horri buruz ere hitz egin gendun, eta hitz egiteko aukera izango du etorkizunean ere, eta gure intentzioa da batzorde honen eraketa, bai, memoriari buruzko debate zabala dagolako, hasi gaitezen behar bada, momentu honetan hemen gauden alderdi politikoek, haustura gutxien, eotarka gutxien dugun horrekin, memoria historiarekin, eta horre egin dezagun. Eta baita ere, bakegintzaren inguruan, elkarbizitzaren egunean, ze debatetan sartu behar geran. Ze hor dauzkagu printzipio demokratiko batzuk, baita ere daukagu herritarrei zer eskatzen dugun, baita ere daukagu norbanako bizitza normalizazioa, biktimen, memoria, baita ere presoen reinserziorako zer egin genezaken udal politiketatik, edo herritarren betiko bizitzatik, ez? Orduan ikuste asko daukagula hitz egiteko, batzordan esan nuen bezala, batzordanek ez ditu markatzen ere egiteko batzuk, bildu gaitezen, batzartu dezagun, eta adostu dezagun zen minimo esikitzen ditugun bakoitzak, batzordonek ibilbide bat izan dezan. Hori da guk eskatzen deguna eta guk eskaintzen deguna, ez? Ez da dira izan, batzordan ja aurretik prefikatzen ditugu horrela funtzionatu behar duen, baizik eta, koazen batzorderan hitz egitea, koazen minimo batzuk adostea, eta hortik aurrera hitz egin genezaken behar den guztietan. Batzordea komisioan esan nuen bezala, gainez, alkateak lideratuta, baina gero talde politikoak itzak bi ordezkari ditu. Ze, iruditzen zaigu importantea dela adostasun politikoa, ez zeinek boto gehiago ditun, baizik eta adostasun politiko horren bila jutea. Ez dela posible eguneko egunean? Segurazki ez da gai askotan posibilizatea, baina ez da ere elkarrizketarako betorik gure buruari jartzea ere. Guretzako importantea da, talka egiten dugunean, edo diskusiorako oztopo bat topatzen dugunean, hitz egitea. Nazkatu arte hitz egitea. Eta saiesten, adostasuna ez gairitxiko, segurazki horregatik gira alderdi politiko ezberdinetakoak, baita ere alderdi politiko barruetan ere gertatzen dira diferentziak, pentsa, diferenteak girenean. Eta bakoitzak bizipen diferente izan duela urtetan zehar. Eta ikusi duenean,
bere bizipenetik ze gertatu dan. Gerturatze horrek ere denbora emango dugu. Orduan, baino saiakera egin dezagun. Nik uste hori da herriari zor dioguna, eta ni bestelako debatetan zer hitzen duen batekin da ze bestekin, hori bakarkako entrevistarako utziko ditut. Ez tegit bigarrengo txandarikan erabili nahi dugun. Sí, yo creo que, bueno, al final mezclas un poco las cosas, porque sí te refieres a, bueno, a los objetivos de esta comisión y lo que se va a tratar en esta comisión y los componentes de esta comisión, pero vuelvo a decir, hay un antes y un después. Hay un antes y un después y hablas mucho de diálogo y de hablar y que hay que hablar y que hay que hablar, pero y a mí me dices también, y tenemos que hablar, pero se queda ahí en ese, tenemos que hablar. Y como también acaba de decir Miquel, hay que dar pasos y hay que dar pasos y hay que avanzar pero muchas veces hay que dar un paso atrás. Hay que dar un paso atrás para avanzar. Para avanzar en esto a lo mejor hay que dar un paso atrás. Y ese paso falta. Ese paso falta. Y mientras... Esto es como querer seguir, o sea, ir a hacer la selectividad y no haber aprobado todas las asignaturas, ¿no? Ahora que estamos en exámenes, entonces a lo mejor es que falta aprobar asignaturas. Y vuelvo a decir, vamos a votar a favor porque desde luego creemos en estas cosas, estamos muy sensibilizados, somos una parte muy importante, pero desde luego faltan muchas cosas y hay que hacer una reflexión muy grande. No es crear una comisión que, bueno, en un principio aquí vienen unos objetivos, pero después comentaste que, bueno, que no había objetivos. No sé, una comisión se crea para algo, pero hay que hacer una reflexión. Eskerrik asko, Consuelo. Mikel, zerbait esategorik edo? Bueno, ez... Bakarrik gauzatxo bat, refleksio bat egitea eskatzen danean ikusten denok egin beharreko refleksio dela, bai? Denon ardura, ez bakarrik baten edo estena. Eta horrelako refleksioetan sartzen geranean, alora hauetan sartzen geranean, gero ezin ditugu nahastu ere udal mailako bestelako ekintzetan, hau da, ez da daukagu adostasuna igual, ez dakit, ejemploa jarri nahi dut, ez dakit obraren gainean horrek ez duzan nahi horren inguruan, hori honea trasladatu behar dugu. Ikustet, saiatu behar gara hori debate hauetatik kanpo uzten ze bestela ez dugu aurre egingo. Eta refleksioa noski, baino denok egin behar dugun refleksioa. Eta personal aldela eta personalizatu gabe. Osea, refleksioa norbanakoa da, baino trasteak bat eta besteri denbora guztian botatzea ez digu ezer onik ekartzen ez guri, ez zuei eta ez Euskal Herria Bilduri. Bueno, nik bozkatu horretikan gogeta bat eta da, nola betere memoria eta bizikidetza batzorde berezi honetan printzipioz guztiok ez bakarrikan baiezko bozka bezik eta izan ezkio guztiok egon behar dugun espazio bat izan behar dula eta evidentemente ez gaude guztiok posizionamendu bakarra daukagulako, bezik eta bakoitzak ikuspegi eta esateko, esan beharreko gauza desberdinak dauzka. Eta horrek nola batera aberaztu egingo du prozesua bera, baina nola batera aberazteko barruan egon behar eta barruan egon behar dira, egin behar dira proposamenak, eta guztiekin ez gara dos egongo, ezin gara dos egon, agian hemendikan 2-5 urte barru egon gitezke, momentuz ez gara egongo, baina egon behar dugu, mitzat hori izango litzateke egiten dugun eskaera, eta nola ere ez bakarrik analizan ezkio baiezko bozkatzez bozkatzea, bezik eta bozkatzekin batera hor jarraitu alizateko proposamenak egitea. Proposamenak ere egin behar dira. Ez da balizatea gu ez gaude honekin ados zer egin behar dugu, nola, zein dira baldintza minimo horiek, osatzeko ba, horiekin nola batxera aurrera jo beharko genuke. Torretarako nik ustez, organo bat dagoela, eta organo horretan libre hitz egiteko kere hongo da, eta hor landu beharreko kontu bat, baina guztio ere egiten digun kontu bat dela. Eta guztiok aurrera atera behar dugun, eta espero dut, aterako dugun gai izango dela. Eta bizkat hori izan da, bozkatu egingo nuke, orduan, puntua jartzen du bezala, memoria eta bizikidetza batzorde bereziaren sorkuntza, eta beraz, sorkuntza honen aldeko bozkak,
Bale, esan dugun bezala laugarrengo puntura pasako ginateke, eta laugarrengo puntu hau bere maiatzaren 22 izandako antolakuntza batzordean jorratutako gai bazan, batzorden egiturak eta izenekoa, eta hor bi puntu bezala bere izen ziren. Batetikan, udal ordezkari gisa hainbat erakundeetara joaten garenean, edo joaten direnean zinegotziak beraien bertaratzegatiko asistentzia ordenketa proposatzea, eta kasu konkretuak eta espezifikoak aipatzen ziren BMND Egape ikastolako OMR-a eta beterri buruntzako bilerak, eta gero, bigarrengo puntu bezala aldaketa bat gure alderdian EAJ-an egindako aldaketa bat, hain zuzen ere, lurraldeko batzarrean ni titularizatetikan, Maribel titularizatera izango litzateke aldaketa, eta ni ordezko bezala nolabait mantenduko litzateke. Horiek izango lirateke proposamenak, eta orain ere lehen egin dugun bezala, bozkatu horretikan alderdiek honen inguruko posizionumenturik esan nahi izango balute, aukera dukate, edo espaldi dago bozkatu egingo dugu, ez dakit zerbait esateko erikan badaukagun. Bale, orduan bozkatu egingo dugu, eta beraz, bertaratzeak bai BMND Egape ikastolako OMR-en eta beterri buruntzan eta lurraldeko batzorde horretan egin o proposatu nahi den aldaketa horren aldeko bozkak. Bale, eta bosgarrengo puntua bestelakoen puntua da, eta orain gu momentu bestelakoetan ez daukagu, ez dakit bestelakoetan... Bai. Kaldera bat. Lurraldean edo antolakuntzan sartzen da polizia municipalaren udaltzaingoaren gaia? Herritargoan. Herritargoan berez dago. Baina, trafikoko histori bada eta orduan hor. Ja. Bale. Ez da galdera da bakarrik. Berez, udaltzaingoak eta bar, strukturalki edo herritargo departamentuaren barruan dago. Baina garbi dagona da, gai batzuk agian, gai batzutan lurraldearekin igual lotura gehiago daukate, ezien planteatzen haber ze batzorretan egin marko zenukeen konsultaren bat? Trafikoko gai bada, ez da personala, udaltzaingo personalaren gaia, baizik da, gero kanpoa bidea itendan. Mugikortasunaren barruan joan diteke, orduan batzorde bati lotu nahiko bazinioke konsulta, ekainaren 12an izango da teorian urrengo lurralde batzordea, eta orduan bertan tratatzeko aukera izango genuke. Bueno, besterik ez palima da, honekin amaitutzat ematen dugu jaien osteko aurreneko pleno honi. Eskerrik asko guztioi.